Gipuzkoako Foru Aldundiaren Treba Gazteak programaren baitan tailerra egin dute Arrasaten, osasun mentalaren inguruko tailerra. 16 eta 30 urte bitarteko gaztei zuzendua, Bitargi bulegoko Ainhoa Arruabarrena psikologoak gidatu du. Herrizari dabil belaunaldi gazteendako osasun mentalaren inguruko tailerrak eta saioak eskaintzen eta interesgarria iruditu zaigu gurera gonbidatzea. Ainhoa, ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, adituek diote azken boladan osasun mentalarekin lotutako nahasmenduak areagotu egin direla eta gehiago pandemiaren ostean. Ados altzau da, Ainhoa? Bai, nik uste lehen zeudela, dagoeneko latente ere bai zeuden kasu asko, ez? Eta nik uste pandemiak egin duna izan da hori dena disparatu, ez? De repente, hortxe zeudenak kalte egin die, eta inkluso a priori, ez, era orekatu batean bizi zirenak ere, kalte pixkat egin du, orduan, orokorrean danak egin du eztanda, zentzu horretan, eta gorakada ikusten da. Bai, eta joera dugu, belaunaldi gazteetan jartzea foko askotan, ezagik hori justifikatuta dagoen, bereziki egin dien kalte pandemia honek edo orokorragoa den kontua? Nik uste orokorra dela, ez? Baina bai egia da nerabezaroan eta gaztaroan hor zaurgarritasun egoera nabariagoak direla. Orduan bai eragina izan dela agian potenteago, ez? Batzuei harrapatu die justo adintarte baten, ez dakit, ez, lagunekin, alderdi sozialak garrantzia asko daukana, eta horrek eragin negatiboa izan du argi eta garbi, bai. Tailerra kasu honetan, eta zuzabiz zerri, 16-30 urteko tarte horretan, tarte zabala da, dena den, nire iritziz, tira, zentratu gaitezen beraz adin horretan, helburua beti ere aldel neurrian prebentzioa egiteko. Kristalezko belaunaldia da erabiltzen den terminoa. Ez dakit zer esan nahi duen, eta justifikatuta ote dagoen. Nire ustez ez dago justifikatuta, ez? Bada ikuspegi bat bastante adultocentrista, ez? Nagusion ikuspegitik beti dago sentsazio hori generazio berriak datozela, zailtasun gehiagorekin, edo denak eragiten diela nabariago batean, edo horrelako ideiarekin, eta bastante ezbidezko ikusten dut, ez? Horrela tratatzea generazio hau kasu honetan. Zergatik deitzen zaien horrela, ematen dulako, hori ez, danak egiten diela eragin gehiago, de repente arazo emozional gehiago daudela, eta horrek ematen du lehen egongoz balira bezala, eta ez da egia, ez? Orain gertatzen dena da gehiago ikustarazten direla horrelako arazoak, gero eta kontzientzia gehiago dagolako, baina horrek ez du esan nahi lehen ez zeudenik, ez? Orduan nik uste hor planteamendua beste puntu batetatik eta gerturapena nerabezarora eta gaztarora beste puntu batetatik egin behar dela, ez? Badauka errespetu falta puntu bat ere, zentzu hortan. Ados, eta osasun mentalari buruzko nahasmenduei buruzari garenean, zeintzuk dira honetan ohikoenak, gehiago ikusten dituzuenak, zuek zuen kontsultetan eta zuen saioetan? Berez, antsietatea eta depresioa nik uste bastante zabaldu daudela eta askotan ematen dira beste gaixotasun mental batzuekin batera, inkluso, ez? Batzutan horiek bakarrik eta beste batzukin batera. Nik bereziki egiten dut lan elikadura nahasteak dauzkaten pertsonekin, orduan hori bereziki asko ikusten dut, ez? Baina nortasun nahasteak eta hola ere egoten dira, jokabide nahasteak orokorrean asko egoten dira, eta gero, badaude beste batzuk ere oso larriak direnak, alderdi psikotikora jotzen dutenak gehiago, edo, denetari dago, baina nik egia da, gehien ikusten detena da, antsietatea, depresioa, eta elikadura nahasteak egiten detelako lan bereziki horrekin. Eta pentsatzen dut, kasuan kasu, komeniko dela jakitea, zergatik ematen diren egoera hauek, ze egongo dira profil desberdinak, edo? Bai, zergatik ematen diren da zerbait konplexua, ez? Azkenen faktore askok eragiten dute, horrelako gaixotasun bat garatzean, zer ikusia dauka testuinguruarekin, inkluso kasu batzutan alderdi genetikoak ere eragin punturen bat izan dezake, batzutan ez dago oso argi, baina zerbait bai, baina bereziki testuinguruak markatzen du asko, ez? Ze motatako bai hezkuntza, bai akonpainamendua, nola jasotzen diren emozioak testuinguru horretan, horrek danak egoera sozioekonomikoak ere eragin importantea dauka, orduan horrek danak egiten du, gauza asko elkartzen direnean, errazasun gehiagorekin horrelako gaixotasun bat, alderdi psikologikoak nire egiten duena garatzea. Eta ohikoena da, olako nahasmenduek eta gaixotasunek aldarteari, pentsamenduari eta portaerari eragitea.
Inguruan gaudenok, lagunak, senitartekoak, gertukoak, ze seinaleri adi egon beharko genuke eskuartze posibleren bat lehenbailen egiteko noski? Nik uste, errepente batzutan ez da horrela gertatzen ez, baina askotan aldaketa oso bortitzak ematen dira, bai jokabide aldetik, bai emozioen azaleratze aldetik, horrelako gauzek arreta jarri behar da horretan, itxuran ere edo aldaketa oso bortitzak badaude, bada zerbait, ez, deigarri izan ditekena, eta horrek nola eragiten duen ere, adibidez, adintarte konkretu batzutan, alderdi akademikoan derrepente aldaketa oso bortitza badaude ere bai, alderdi sozialean isolamendura tendentzia hori derrepente agertzen bada, horrelako gauza dexente daude, baina azkenen aldaketak dira somatu behar direnak, edozein esparrutan. Beraz, hoien aurrean, adi? Hori da. Ados, eta zuke zure saioak ere, prebentziorako ere izaten dira, eta horre lantzen duzuna da, nork bere burua ezagutzeko gakoak edo ematen dituzu. Konta iguzu apur bat zer nolako ariketak izaten diren eta zertarako, zer lantzeko? Nik uste azkenean norberaren autosagutzak asko errazten duela gero jakitea ez, kudeak eta emozionala nola egiten dugun. Nik azkenean ez badakin nola kudeatzen ditudan nire emozioak, zer egiten dudan haserrearen aurrean, inkluso haserrea azalderatzeko kapazan naizen edo ez. Azkenean automatikoki funtzionatuko dugu, burmuinak egiten ditu bere sistema dauka ez, eta era automatikan funtzionatzen dugu ia eguneko parte gehienean. Orduan, momentu batzutan era konstiente batean lanketa hori egiteak ematen dizkigu erramintak ere aldaketak egiteko inkluso, ez? Ez dakit, adibide jartzagatik, norbaitek zailtasunak badauzka haserrea kudeatzeko eta derrepente ikusten badu, haserretzen danean, zerbait puskatzen dula edo garrasi itzelak botatzen ditula, ez bada horretaz konstiente ez du aldaketarik egingo, ez? Orduan, konstiente izan da eta lanketa hori eginda, aukera izango du beste alternatiba batzuk bilatu alizateko, ez? Orduan hor, dinamika desberdinen bitartez, autokontzeptua, autoestima, emozioen kudeaketa gauza desberdinak lantzen ditut, eta horrek, erraminta desberdinak gero emanez, horiek moldatzeko ere bai. Autoestima aipatu duzu, hor ere badugu arazo handi bat? Bai, ez dakit horren orokorra den, baina segurazki bai, nik asko egin dut lan ere alderdi digitalarekin, eta horrez, sare sozialetatik jasotzen den informazioa dela eta, dagoen presio soziala dela eta, bai gorputzetara bideratuta, bai nortasunari, inkluso espektatibak non markatzen diren sozialki ez. Orduan, horrek danak eragina dauka autoestiman, eta gaur egun kristones jakintasuna dago, incertidumbre delako hori, bai bereziki gazteek daukatena ez, inestabilidade importante dagoelako sozialkire bai, lanaldetik, horrek danak egoerak eragina dauka autoestiman, eta hor, zailtasunak ogoten ari dira orokorrean. Tira, sare sozialak aipatu dituzu, nire hurrengo galdera ingurune digitalaren ingurukoa izan zen, batzuk izan genuen, ez da, haurtzaro bat eta gaztaro bat alakorik gabe, baina orain hori ezinezkoa da. Ze baterainoko pisua du ingurune digitalak gaur egungo gizartearen olako nahasmendutan, osasun mentalean, esatera iritsiko gara. Nik uste, badala faktore bat oraintxe bertan eragin gehienetarikoa daukana, ez? Zentzu horretan ez da ezer berria gertatzen ari, baina gertatzen ari dana edo inpaktua askoz ere nabariagoa da. Nik uste biderkatu egiten dela, ez? Era esponentzial baten. Eta orduan, gertatzen ari dana da, lehen genituen estimuluak askoz ere neurtuagoa zeudela, edo, pixka kontagotaz edo iristen zala informazioa, eta orain daukaten informazioa eta estimulu bombarde hori kudeazina da. Bai nagusiontzako, bai bereziki nagusiontzako ez bada kudeatzeko zaila bada, gazteentzako edo nerabentzako are gehiago, ez? Orduan, horrek ere antsietate desente sortu dezake, duda asko, informazio eta desinformazio bereziki asko dago. Nik beti esaten dut, azkenean sare sozialetan agertzen den informazio gehiena ez da erreala, bai irudiengatik, azkenen hor bai filtroak, bai beste milaka gauzangatik, ez? Orduan haien gazteen eta pertsonen imaginarioa bilakatzen ari da zerbait irreala, eta horrek kriston espektatiba altuak edo sortzen ditu, eta horretara iristea imposible da, ez dagoelako ezer erreala horretan, ez? Orduan, hor bai emozionalki eta eragin importante izaten ari dela, inkluso elikadura nahazti hori berezik ikusten dutela ez, hor eragina
da, errefutable, argi eta garbia. Zertan da eragina? Gorputz batzuk behar ditugu edo nahi ditugu, horrek lortzeko halako ariketa edo egin behar eta muturrekoa da kaso proposatzen zaiguna? Hori adibidez bai, gero badaude olako mezu pila bat, dietas milagro, elikadurarekin nahasmendu pila bat, ideia oker asko, eta gero orokorrean bizitza estiloari dagokionez ere, espektatiba batzuk ez daukatenak zerikusirik errealitatearekin, ez? Orduan, gazte askok, badauzkate, bastakit influencerrak, youtuberrak, dena delakoak, jarraitzen dituztenak eredu bezala, eta bizitza hori, ez? Haiek daukaten eredu hori irakusten dutena, azkenen horrek ere, hor badago errealitatearekin talka bat, horrelako estiloa, bizitza estiloa nahi dute, ez? Hor errealitatearekin topatzen direnean, hor egoten dira arrazo desente, baina ez da gazten errua edo ardura, baizik eta zerbait globala eta sozialki eragina daukana. Orduan mezua zein beharko luke? Ze badakit guraso asko daudela arduratuta kontu honekin, gutxiago erabili, erakutsi erabiltzen eta ulertzen, hau guztia, hemen ikusten duzun guztia ez dela errealitatea. Nik beti esaten diet, gurasoekin ere batez ere egiten dudanean lan, behar dugula aterrizaje forzoso bezala, ez? Denbora guztian errealitatera bideratzea, erabilera gutxiagotzea, interesgarri izango litzake guztiontzako, bai nagusi, bai gazteentzako, baina erabilera kentzea hori ezinezkoa da. Orduan, kontuan izan da informazioa jasoko dutela, irudi pila bat ikusiko dituztela, informazio okerrasko ikusiko dutela, komunikazioa lantzea eta etxean ingurunean, hitz egitea ikusten dutenaren inguruan, importantea da. Nik nabaritzen dut, bai eskoletan, bai orokorrean gazteekin lan egiterakoan, ez dauzkatela espazio nahikoak hitz egiteko, kontrastatzeko ikusi dutena, iagia dan, ez dan. Orduan, horrelako espazioak ematea eta etxean ere lanketa hori egitea importantea da, ez? Eta hori, bada luzaroko lan bat. Bai, eta ni hemen uste oker bat identifikatu duzu, nik daukaten uste oker bat, izan ere, publiko hau ez dela erraza pentsatzen du nik, zuk aldiz esan didazu, saioetan askotan errazagoa dela publiko honekin lan egitea, nagusiekin egitea baino, helduekin egitea baino. Berez, egia da, horrelako tailerrak egiten direnean, jendea gerturatzea, ez dela erresa ez nagusiekin, ez gazteekin, ez? Baina nik uste gero eta gehiago, erraztasun gehiago daukagula, zailtasunak egon arren, emozioetaz, autoestimaz hitz egiteko, askoz ere normalizatuago dagolako, ez? Inkluso hori, ez? Laguntza psikologikoa bilatzea, zorionez, pixkat bide horretatik goaz. Orduan, generazio aldetik ere ikusten dut erraztasun gehiago gazteen aldetik horrelako gauzak lantzeko. Nagusien kasuan erresistentzia asko egoten dira, ez? Barrura begiratzera, ikustera autoesagutza hori lantzera. Orduan, zentzu horretan, nik uste erraztasun gehiago izan dezaketela, gazteek edo nerabek horrelako gauzetaz hitz egiteko. Baina gurasoek kaso gutxi. Akaso komen izaten da, kanpoko batekin hau ere lantzea, ez dena noski etxean egin behar da lanketa bat, eta hitz egin behar da gauza askori buruz, baina hor zer gertatzen da? Claro, azkenean, era natural batean, garapen prozesu natural batengatik nerabezaroan banaketa bat ematen da gurasoengatik orokorrean. Orduan, alderdi sozialak, lagunek eta beste esparru batzuk garrantzi gehiago hartzen dute, eta hori horrela izan behar da, ez? Orduan, lanketa gehiena gurasoek egiten dutena aurretik dator. Adin txikiagoetan. Adin txikiagoetatik, bai. Orduan, horre egiten da lanketa horrek gero eragina izango du. Inkluso nerabezaroan, bide ezberdinetatik juten badira ere, bueltatu daitezke, ez? Eta horrek markatzen du desberdintasuna, nola zaintzen diren emozioak etxean, komunikazioa nolakoa dan, eta horrek bai markatzen duela desberdintasuna orokorrean. Eta gero, hemen nerabezaroan kokatzen nahi geha, gero gaztaroa luzea dare bai, ez? Eta hor bai buelta bat ematen dela, orokorrean gurasoekin binkulazio hori berreskuratzera, ez beti, baina orokorrean, ez? Orduan, hor, askotan egiten dira hausnarketak, ez, ze arrazoi zeneukan agian hau esaten zen idanean, beste batzutan ez, ze gurasoak ere okertu egin daitezke, ikuspegi desberdinak egon daitezke, baina azkenen beste diskurtso hori etxetik aparte, beste toki batzuetatik jasotzeak ere, inkluso komunikabidetatik jasotzeak, eragin positiboa daukare bai, ez? Orduan, ez da bakarrik nire gurasoek esaten dutena, eta beste pertsona nagusiek ere, nagusi batzuek edo gertukoek esan dezaketena.
Bueno, aldarrikatzen dira bizioitura osasuntsuak, eta hor sartzen dira ondorikatzea, ariketa fisiko egitea, atseden hartzea, eta hemen azpimarra jarri nahiko nuke, ze badira mezu batzuk esaten dutenak oso atseden tarte txikiak ditugula gaur egun, eta elikadurari eta ariketa fisikoaren inguruan aipatutakoa, ez da, muturrera jo gabe edo? Hori da, bai, atseden hartzearena arazo bat izaten ari da, egia da hor nerabezaroan desente ikusten ari dela, gero eta lo gutxiago adibidez egiten dutela, askotan mugikorrarekin egotagatik hauean, edo, hori nabaritzen ari da, karo, lo egiten zua dugu, gorputzak ez du ondo funtzionatzen, ez? Orduan hor, deskantsua, lehentasun bat bilakatu beharko litzateke. Eta gero elikadura eta ariketa fisikoari dagokionez, evidentemente, elikadura orekatu bat eta ariketa fisikoa egitea osasungarria da, baina ikusi beharko litzake kasu bakoitzean nola bideratzen den hori, ez? Ez dute mezu orokerrek balio, guztiontzako mezuek, orduan horrek bai oreka da gauza bat, eta obsesioa edo horrekin arreta gehiagik jartzeak arazoak sortzen ditu, ez? Orduan hor kontu zibili bargea, batez ere hori berriro bueltatzen sare sozialetara, ni arduratuta nago, eta ez ni bakarrik orokorrean, ez? Ardura desente dago, jasotzen diren mezuengatik horren bitartez. Ez direnak ez errealak, ez osasunarekin zerikusia daukatenak, asko jartzen da fokua gorputzean, pisuan eta horrelako aspektuetan, ez dutenean korrelazio zuzenik osasunarekin, ez? Batez ere, argaltasuna bilakatzen da osasunaren seinale bezala, eta ez du zertan. Orduan, horrelako gauzekin kontuz ibili behar da, arazo desente daudelako hortatik eragina, ez? Jaso dutenak, orduan, orekarekin beti. Zenbat gauza, Ainhoa, zenbat gauza esan dizkiguzuniz, eta interesgarriak denak eta kontuan hartzekoak, tira, egingo dugu zerrendatxoa eta saiatuko gara, ez da erresa, ez da, dana kontra dugula ematen du askotan, baina tira, egin beharko dugu alegina. Bai, lanak hauiteko bai. Mila esker, Ainhoa, eskerrik asko estimatuta dago bisita eta nahi duzun erarte. Eskerrik asko.